Iñaki Cid, zuk eutxi diozu. Eutxi aldiozut arratsaldeon, Eutxi aldiozut dantzatzeko tentazioari. Bai. Zezu ere artista hutsa zara. Bueno, hori esate dute. Bueno, ongi dago, baina zuk zer horrek ere sinisteko motiborik baduzu. Geroz eta gehiago, baina kostatzen zaite. Zezu zara fraile, kozinero, alegia, zuk antzerkia zari garela, gustatzen zaizu antzerkia bera sortu, antzerkia egin, zuzendu, atzean ibili, aurrean, oholtzan, ez da bazu mugarik. Hori da, bai, egia da, geroz eta gehiago, eta gainera aktore bezala hasi banintzen ere, orain ja, ez dakit noren iritsiko nintzen. Seguru, baiet, aurrera. Orain mintzat, liburu batez hitz egitea etorri zara, ze Donostia Iria kutxa saria irabazitakoa da, behin batian Loiolan, eta bertan antzeslan bat bada, nun protagonista bat baden, Inigo. Baina protagonista bat baino gehiago, hainbat osagai ere baditu, ze Inigok momentu batean lanean publikoari esaten dion bezala, hemen bada amodio liberala, sorginak, meta-antzerkia eta feminismoa. Beraz, hemen antzeslan bat ez dagoenik ezin esango duzu, ze elementu guzti horiek batuta argi dago hor istorio bat bazela, ez? Bai, badago. Istorio asko daude liburu horretan. Eta dena istorio batekin hasi bazen ere, gerora nire inguruan gertatzen ziren gauza asko ere kontatu nahi nituen, eta istorio nagusia esan dezagun istorio zar bat dela, familiako istorio zar bat, baina gero gaur egungo historiak ere batu ditugu. Beraz, lehenengo aitortza, ze gaur sekretu eta aitortza asko izango da, lehenengo aitortza bada Inigo zuzer horrez zarela. Ez, Iñaki, Inigo, bai, nahiko nabarmena zen, besteak beste, hori, izenaren antzekotasuna, eta gero, zuzer horrek dramaturgia edo antzerki gintza berrien beka irabazi zenuen bezala 2008 batean, Inigok ere alaxe irabazi zuen, eta hor badira pistak, nola baitere esaten duten. Dena den, Inigo bera da protagonista nagusia edo behintzat bera da kontalaria, berak eramango gaitu eskutik, familia honen historian barrena, baina gero badaude beste 11 protagonista. Ze liburuaren hasieran dagoen aipuak dioen bezala, gu ez gara bakarrik bizi, inguruan jendea bizi da, eta guk gero horrek egiten ditugun krimen edo ekintza guztiek, gure ingurukoengan ere badute eraginik. Eta aipu hori gainera hartu baduzu, Lainoen Atlasa izeneko eleberri eta gero pelikula egintzen hartatik, han badakigu istorio bakoitzan batetik testigu edo lekuko denak gero protagonista bihurtzen dela, eta liburuan ere antzeko zerbait gertatzen da. Bai, pilo bat gustatu zitzaidan liburu hori eta gero pelikula ere bai. Esan behar daukat, ez dakit zer gustatu zitzaidan gehiago, liburua edo pelikula. Zasketa esaten da, ez liburua da, ez dakit, kasu honetan, agian pelikula gehiago gustatzen. Eta beldurra duzu zure lanarekin berdin esango ote duten, ez? Liburua edo antzeslana? Ez legoke gaizki. Ez legoke gaizki. Ez gaude osoituta ere antzeslan bat liburura eramateak, ez? Eta badirudielako hori oholtza gainean ikustekoa dela, baina gero liburuan ere bilduta geratze horrekin, balio dizu, zuk zer horrek buruan ere zure antzeslan propioa osatzeko. Hori da, bai. Agian ez daukagu ohiturari, baina egia da antzeslan pilo bat argitaratzen direla liburuan. Ohitura gutxi daukagu antzerkira joteko, are ohitura gutxi daukagu antzerkia irakurtzeko, baina zuk esaten duzun bezala, antzerkia irakurtzen duzunean, zuk egiten duzu zure antzerkia zure buruan, eta zuk imaginatzen duzu nola egingo zenuken, edo batzuek agian imaginatu dezakete oholtzan, edo zuk imaginatu dezakezu kontatzen den tokian, ez? Kasu enten Loiolan, adibidez. Zuk lehenengo aitortza egin diguzu, zuzer horri zarela Inigo. Bigarren aitortza, liburuaren hasiera-hasieran daukaguna. Hileta batean daude Inigo eta bere ama, eta amak aitortzen dio, aizu Inigo, akaso ni lesbiana izango naiz. Eta semea geratzen da zur eta lur, ze semearentzat ere ispilu gixako bat da, ze semea bera ere gehia izanik uste du bere burua nahiko liberala, nahiko modernoa, nahiko irekia duela, baina, klaro, amak hori izaten dionean, igual ez da liberala eta igual ez da irekia. Hori bete gertatzen den gauza bada, eta nik uste denoi gertatzen zaigula, ez? Denok nahi dugu beste gu errespetatzea, eta oso argi ikusten dugu nik esplikatzen dizut zerbait, kontatzen dizut zerbait, eta zuk hori ulertu eta errespetatu behar duzu, baina gero beste batek kontatzen dizunean, gehiago kostatzen zaigu, ez? Eta zuk esaten duzu bezala, ispiluan jartzen zaitu. Hau niri gertatu zitzaidan, nik... Hileta batean ere bai? Ez hileta batean, baina nik amari kontatu nionean, ni gehien nintzela. Amak esan zian, eta
oso serio gainera. Karo, nik oso ondo ikusten dut, baina egia da niretzako zaila dela nire semea denean. Karo, besteen semeetan oso ondo ikusten dut, eta oso erraza da niretzat Eta berak ere Googleen bilatu altzun informazioa, ze protagonistaren amak ere hori egiten du, ez? Semeak esaten dionean, galduta ikusten du bere burua, eta esaten du, bueno, nonbaiten erreferenteak bilatu behar ditut, informazioa bilatu behar ditut. Bai, ez, nire amak niri galetuko lida. Eta zure amak, protagonistaren amak bezain besteko ironia edo umore gogorra du? Bai. Bai? Bai, badu. Ba, ezagutu behar dugu gura ere. Ze hemen, antzeslanekoa bintzak gogorra da, ez? Hiletaren erdian esaten du, bueno, tira, zoazte denak hemendik, ez egin hainbesteko negarrik, 104 urte zituen, eta ja ordua ere bazuen. Bai, eta gainera, gerez eta gehiago ikusten dut, ama ari dela pertsonaia horretan bilakatzen. Zeren, gerez eta urte gehiago bete, orduan eta mingaina luzeagoa dauka. Eta haren ironiatik ere jaso alduzu apur bat, zeinigok ere badauka, ezta? Amak edadetua dela eta aitortzen dionean behar bada lesbiana dela, esaten dio, bai, zea, Txelo García Cortesen gitzakoa, hor, alako erreferentziak eta ere badaudelako etengabe, ezta? Keinu horiek, jendearen konplizidadea edo bilatuko dutenak. Bai, esan bezala, lehen hasi ginenean lehenengo historiarekin, lehenengo historia 1936an kokatua dago. Agian, jende gehienarentzat ez da oso garai, bueno, esan dut, alaia, bez? Orduan, karo, ekartzen dugunean gure garaiera, pixatu more hori, agian gure garaian esatu behar dugu, ezen beste 36. Hori da amaren historia, nun lagun bat baduen, ez? 80 egunean burura etorri zaigu pelikula, Moriartitarrena, ez? Haiek ere bi emakume dadetu direlako, eta urteetan atzera egiten dute, eta esaten dute, bueno, egia dagu lagun ginela, sentimendu bat hor bazen, baina batzutan gaina tematzen gara, sentimendu horiei izena jartzen, zergatik ez. Gero denboraren ondorioz, bakoitzak bere bidea eraman du. Hori bada, 36an gertatzen den historia, baina lehen esan dugun bezala, ustez, trama nagusia hori denean, bapatean azaltzen zaigu tartean... Xifi. Eta Xifiren aurretik, Kasildo, Engraxi eta Kandido. Engraxi eta Kandido. Eta haiek ere badute beste sekreturik. Hemen familiontan denek daukate sekretua. Nik esan nuke hori dela ardatz nagusia, historiaren ardatz nagusia beraiek dira. Eta hor ja ez ustean harrapatzen zaitu, esatzen du, ni despistatuta nengoen beste honekin, baina begira hemen zer bat horren. Bai, agian liburua irakurtzen duzu nenean konturatzen zara zenbat kapa dauzkan, ez? Eta joten zara salto egiten urte batetik bestera, eta urteak pasala kapak gehitzen dijoaz, eta sekretuak gehitzen dijoaz. Eta sekretu horiek ze ondorio dauzkaten gaur eguneko pertsonetan.